dugu Janine Alba eta Rosario Barrata. Arnasketaren aurkezpena aurkeztuko dizuegu. Arnasketa gure gorputzean gertatzen da. Arnasketa oxigenoa lotzeko bidea ematen digun prozesuan datz. Parte hartzen dituzten atalak, zurrura biak, birika, alveoloa, laringea, trakea, bronkia, bronkioloa eta abar. Arnaskatzen dugunean mugimendu mota egiten ditugu, arnaskora eta arnasbera. Arnaskoran airea hartzen dugu eta birikak puztutzen dira, eta arnasberan airea botatzen dugu eta birikak puztutzen dira. Zelula arnasketa. Arnasketa zelularean gertatzen den gure gorputzean erreakzioa biokimikoen multzoari deritza. Zer lotura dute nutrizio eta arnasketa? Energiagarri daukagu bizitzen dira. Eta zelulak beharrezkoa dute oxigenoa energia izateko. Arnasketa oxigenoa sortzen du. Janire